cumple hoy 15 años, Víctor, ¿eh? O sea que luego nos invitan pastas. Venga. Nosotros nos encontramos Guk ikasketa edukiak egokitu egin behar ditugu. Ikasketarako material arruntak ez digu balio. Horregatik material berria sortzea gure eguneroko lanaren parte da. Hauxe da horietako adibide bat. Kinect gailua baliatu dugu, gailu merkea da. Aisialdirako erabiltzen da batez ere, baina guk egokitu egin dugu eta hezkuntzarako erreminta moduan erabiltzen dugu. Nafarroako Unibertsitate Publikoko Ingenieritza Matematika eta Informatika sailean software hori ari dira garatzen. Bideojokoetan ohikoak diren teknologia eta gailuak oinarri hartuta landu dute programa. Que es un software para aprendizaje de niños y niñas de desarrollo no típico. Ezohiko garapena duten aurren ikasketa prozesua errazteko sortu dugu softwarea. Kinect izeneko gailua merkea da, eta horregatik erabili dugu proiektu honetan. Interactuaremos con la Kinect. Kinect gailua Microsoften unitate periferiko bat da. Parean dauden pertsonen ezurdura identifikatzen du izpi infragorrien kamera honen bidez. Gailuak izpia jaurtitzen duenean, parean dagoen pertsonaren gorputzean islatzen du eta bueltan etortzen da. Gailuak sentsore honen bidez jasotzen du informazioa. Y tiene una cámara de color, que es una webcam de toda la vida. Gailuak gorputzaren artikulazioak antzematen ditu, eta horrela mugimendua identifikatzen du. Ondoren, laborategian, programazio lanaren bidez mugimendu bakoitzari dagokion agindua zehaztu dute, softwareak ulerditzan. Geure burua ikusten dugu, eta eskua ixten dugunean eskuineko edo ezkerreko eskuekin biekin marraztu dezakegu. Eskua buruan jarrizkero, menu nagusian zehar gaitezke. Ezkerreko eskuarentzat nahi dugun kolorea edo trazuaren lodiera hautatu dezakegu. Urdina aukeratzen badugu ezkerreko eskuak marka urdina marraztuko du, eta eskuinekoak berriz gorria. Aplikazio hauen bidez ikasleek besteak beste gorputzaren mugimendua lantzen dute. Softwareak konfigurazio ezberdinak eskaintzen ditu haurraren mugimendu gaitasunaren arabera. Bakoitzak bere mailan lan egin dezan, ahal duen neurrian. Josebaren mugimenduei esker, azpian dagoen argazki bat agerian geratuko da. Aurrek ezagutzen duten pertsona baten argazkia izaten da. Honi esker, aurra ohartzen da inguruan duenaren parte dela. Gauzak egiten dituenean, inguruan eragiten duela. Beren gorputza ezagutzea eta gorputzarekin lan egiten ikastea oso garrantzitsua da. Gorputzaren jabetza izatea, koordinazioa, oreka. Arlo kognitiboak lantzeko irudimena erabili dute aplikazio hauetan. Marrazketa eta musikaren bidez haurrak motibatzen dituzte ariketa konplexuagoak landu bitzaten. Doinu bakoitzari zein instrumento dagokion asmatzea edo norberak bere abestia sortzea. Hauek dira softwareak eskaintzen dituen beste aukeretako batzuk. Musika entzuten duten bitartean edo margotzen ari direla, euren burua pantailan ikustea gustatzen zaie. Beren burua elkarrekintza horretan ikustea motivazio handia da. Beste aplikazioen bidez, egunerokoan ohikoak diren ekintzak landu bitzakete ikasleek. Hortzak garbitzea edo betaurrekoak janztea, egiten ikasi behar dituzten jardunak dira. Kasu honetan, benetako objektuak erabiltzen dituzte. Programak errealitate areagotuaren teknologiari esker identifikatzen ditu objektuak. Gracias a la cámara normal se puede usar la realidad aumentada. Kamerari esker errealitate areagotua erabil dezakegu. Objektu errealak erabiltzen ditugu. Hortzetako eskuila hau bezala. Markagailu bat jartzen diogu, eta horrela kamerak detektatzen duenean, 3 dimentsioko planoan kokatzen du.
objektua ezagutzen du, aurrez definitu dugulako. Hau abiapuntutzat hartuta, hainbat aplikazio garatu ditzakegu. Eszena ezberdinetan objektu errealak edo virtualak erabiliz. Hiri virtual batean paseatzeko aukera ere ematen du programak. Betaurrekoak jantzi eta oinez hastea besterik ez da behar. Aurrek hiri virtual berri bat ezagutzeko aukera izan dezakete horrela. Como la tecnología es una tecnología que Teknologia hau etxera eraman daitekenez edo kasu batzuetan Kinect gailua bezala dagoeneko etxe batzuetan dagoenez, hurrengo pausua izango da softwarea ikastetxeetan ez ezik, etxean ere erabili ahal izatea. ir un poquito más allá del centro escolar.